Hemen dauzkagu gure gaurko lehenengo gonbidatuak. Batetik, Igor Arabablaza, eta bestetik, Mikel Urreta Bizkaia. Zer modu zaudete? Kaixo. Ez zaizu entzuten, mikroa gerturatzen ez baduzu, Mikel. Igor, zurekin zer jan, ura izan, dokumental laburra daukagu hitz egiteko, eta zurekin ordea gazta dokumentala. Bai, biak jatekoaren inguruan. Zurea Igor estreinatu zen aste artean? Bai, hori da. Zer moduz joan zen? Ba, oso ondo. Egia san emozionatuta, ze azkenen niretzako festivala izan da beti, ba, leku bat pelikulak eta ikusteko beti bakasiko hartzen dituen horretarako eta horrela, eta bain, zure pelikula, ba, pantailan ikustea, ba, kriston plazerra. Ikusle bezala egon zara, eta orain etorri zara zu sortzaile bezala. Hori, bai, eta bai, kriston emozioa mintziten, gara gurasoak eta etorri ziren de bai, eta hoi. Oso politia. Babesa sentitu zenuen, familiaren babesa. Eta jendearen harrera nolako izan zen? Eta oso, egia esan pixkat, harritura nago ze jendeak eman dizkit kriston opinio politiak eta oso kontentu egia esan. Lana ongi eginaren emaitza. Bai. Mikel, zure kasuan, estreina... Nik bere pelikula ikusi nuen, eh? Bai, eta orduan zuri galdetuko izut. Asko, bai, benetan. Lantxukuna. Bai, lantxukuna, zati gaina japoniaren aurretik eman zuten, eta benetan produktu oso ona. Zure kasuan gazta dokumentala, gaur estreinaldi eguna, ze sentsazio estreinaldi egun batean, Mikel? Bueno, pixkat, Igorrek esatezuna baita ere, ez? Zinemaldian ematea, nire naiz baita hemen ikusle bezala, eta hemen egotea, parteide bezala, eta... Bueno, egin dezuna, zuk egin dezuna, pantailan agertzea, benetan sensazio kuriosoa da, alde batetik, baina baita ere posgarria. Noski. Biek jateko kontuak dituzue, lan ezberdinak dira, baina antzekotasunak badituzte. Produktuen, bertako produktuen aldarria edo egiten duzue? Bai, niretzako izan da lan bat, pixkat, investigazio antzeko gauz bat egitea. Ikusteko nola ekoizleen mundu honetan nola ari diren gauzak aldatzen pixkat ikusteko eta gastronomiak ze garrantzi izan dezakeen beraientzako, ez? Eta, ekoizlez ari zarenean, karo, zinemaldian gaude eta badirudi dirua jartzen duen ekoizleaz ari garela. Ez, kasu honetan baserritarrez ari gara, bentzainak, nekatzariak, hori da, baina azkenen, karo, gastronomia aldetik hemen garrantzi asko ematen zaie sukalderei, ez? Baina ustete bai, produktu ongabe ezin dutela zer egin, ezta? Eta nire aldarrikapenean pixka da, produktu berezi hori, pixka balorean jartzea, ez? Zure kasuan, Mikel? Nahiko berdina. Bai. Guantxiperatzen egiten, Igorren ariti segituz, nik ere, klaro, gaztari buruz, gaztari munduan, ekoizleek ere, eta kasu honetan ekoizleek ez produktorea, zineko produktorea, bai, segitea. Artzaia, kasu honetan, ez? Oso garrantzia handia daukate. Garrantzia handia eta ni gaina, ezagutzen nituen, baina guain ere garrantzia handia ematen dut, zati, ikusien nola egiten duten lana, ze produktu egiten duten, eta produktu oso ona dela, oso artisauzasko produktu, ez produktu xumea da, gazta bat da, azkenean, eta gazta bat egitea, edozein, pixka bat ikasten badezu, edozein egin dezake, baina hau egiten duten bezala, kalitate horrekin eta produktu hain ona eta hain artisaua batez ere, bai, eta gero hori Igorrek esatezuna, ekoizle munduan agertzen dugu gaztan, baina kasu honetan baita ere gero, bizka bat sukaldariak, hemengo sukaldari denekin egon geha, kanpoko baten batekin baita, eta gero baita ere denominazioko jendekin, eta Gasteizko fakultate, farmaziko fakultateko jendekin, historiagilekin, azti teknaliako teknikaekin, zati egiten dute betare ADN-eko analizia gaztari, eta bueno, guzti horrek, nik esaten dutena da, Idiazabal gaztaren unibersoa erakustea izan dugula, hori da izan da gure eginkizuna. Aldarrikapen horretan zuek biok aipatu duzue ekoizleen kontua, ezta? Agian jendeak ez duela horren beste ezagutzen beraiek egiten duten lan hori, kalitatezko lan hori, eta zuek uste duzu ere sukaldari ekoizleen arteko harreman hori jendeak ezagutzen duela? Bueno, nik uste baietz, eta gero telebistak agian nik, abokado zen, por ejemplo, lan egiten dut, de bai, eta hor de bai, jartzen ditugu ekoizleak eta horrela, nik uste gure lana dala
hori erakustea, ez? Aldan neurrian. Jendeak azkenen ikusi izan ba ze onura egiten duen eta ze politia den ba zure elikaduraz pixkat ba hori garrantzia ematea, beraia ezagutzea eta horrelako gauzak egitea, ez? Azkenen netzako da hori. Elikadura gauz importante bat da guztientzako eta denbora pixkat jarri bertzaio eta ez dakit. Mm-hmm. Bai, nik ere bai. Sukaldaria badakite. Sukaldaria badakite ekoizleak eta hain dakite beraiekoaten dira ekoizle berezi batzuengana. Egia da. Hori mm-hmm. argi dago. Eta Idiazabal Gaztan kasuan baita ere. Sukaldari bakoitzak badauka bere ekoizle Claro. Baina, bueno, beraientzak perfektua dena edo berena eta hori argi dago. Beti kontu asko hartzen dutela hortaz. Zure dokumentalean hartzai bat agertzen da, Tomas Imaz, baserritarra barkatu, berak aipatzen du gaur egun baserriak ustutzen ari diren bezala, bestalde ere bai, gaur egungo gazteek ari direla eragiten mundu honetan ere bai, gazteak. Bueno, a ber, gazteak kasuan gaztaren dokumentalan gazteen argi dago. Ni izate bat erako hau ez neuken hain argi, bere momentuan, baina guen dokumentala egon den ikusten da. Generazio aldaketa bat egon dela, badao dela ekoizle bueno, urte da daramatzailea hor, batzuk oso zarrak, bai. Beste batzuk erdi mailakoak, eta gaztea, esate bai. Bat erako, ordizian aurten irabazi duenak ez dauke 30 urte. Bai, oso egia. Gaztea da, bai. Julen Arburua, eta Julen Arburua agertzen da dokumentalea. Eta alde hortatik ikusten da badagoela generazio berri bat. Eta gaina aipagarria da ze gaurko mundu honetan gu gaude ohituta, ba bueno, bizitzea, bueno, gure smartphoneekin, bai. Hirietan bai. Eta oso komodoak. Ba, mendian bizitzea, txabola baten bizitzea, pasatzea denbora eta animaliekin gaina ikutsuz eta. Bai. Sentituz. Ba, ez da inerreza. Eta hauek hor bizitzea. Eta gaina beste goza kurioso anikan ikusi detena da. Ez da izuri hori gertatu zaizu, baina ikusi dauek, ozera, bizi dira, ozera, pozi bizi dira. Eta nik orduan esaten da, hain beste jende dagoa kekatzen dana, zemen ez da izte bizitza eta kekatzen da, hain beste gauzetaz, smartphonea... Estresetik kanpo bizi dira, Mikel. Zaiola, oestiola, ez daukela, ez da egizten bat giga, ez da egizten. Eta hori bizi dira, pozik, eta ozera, jo, ba, igual da, igual imar dugu, hau tza bizitza, joan beharra, ez da egizten egin, baina, bueno, poz hori, ez dako izan da, elementu oso berezia. Zuk uste duzu dokumental honekin batera jendeak, kanpoko jendeak, Euskal Herritik kanpo bizi denak ezagutuko duela? A ber, hori izan da nahia. Nik lehenago esan dut guk unibersoa, Idiazabalen unibersoa erakustea izan dela gure helburu nagusia. Mm-hmm. Bai. Nagusitakoa. Eta horrela egin dugu dokumentala. Osea, igual japoniar batek ikusten badu, ba bueno, ulertzea eta bueno, ba gustoko zerbait ikustea momentu baten, ez ordu bateko programa bada. Eta sukaldari asko dauzkazu etartean. Bai. Idiazabalgo gaztaren inguruko ñabardurak eta beraien artean. Nola? Barkatu? Idiazabal gazta daukagu izpide, sukaldari askoren iritziakin. Bai. Eta ñabardurarik edo, bereiztasunik edo? Bueno, berak nik uste dira Idiazabal gaztaren aldekoak. Beti indute lana Pedro Zubijan esatezikun, beti ondila horren atzean. Laguntzen, bultzatzen, eta hori beti ba bueno pizka bat aurrera ateratzeko, ez? Eta nik uste beraien papera oso garrantzi handiko, ez? Batez ere marketing aldetik eta bueno pizka bat irudi aldetik. Baina gero baita ere onda oso papera handia denominazioarena. Claro. Denominazio aurretik edo animazio gerotik, erostik diferentzia handia dago. Kalitatea lortu da benetazkoa eta orduan hori eta gero claro, baita ere lehena osan eta kontrol guztiak, ez? Osea, oso kontrolatutako gazta bada. Iruitzen zaigu gauza erreza dela. Ez, kontrol ugari pasatzen dituna, zorrotak. Bai. Igor, orain badakit oraindik zaudela ba, jaso duzun harrera on horrekin, baikor horrekin, baina gero zinemalditik kanpo non ikusiko dugu edo ikusterik izanen dugu? Ba, oraindik ez dakit. Uste dut Lituaniako festival batek nahi duela bota. Aha. Eta hortaz aparte ez dakit gehiago. Osea, oraindik ez dakit. Osea, non ikusi dezakegun, baina bueno. Eta zuen kasuan, gazta? Bueno, gure kasuan guk ETB-en daukagu, ETB-ekin daukagu konpromesoa. Uh-huh. Euskal Telebistarekin. Orduan Euskal Telebistak emango du eta gero hortik aurrera, ba bueno, igual zinemaldian agertzen denez, ba igual dauka beste errekorrido bat.
Baina, bueno, gure guk hemen ematen da, Film Zinemanean, eta gero, urriaren lauan baita ere, Ordizian estrenatuko da. Ara. Ordizian ustez, ja, osea, beharrezko da estrenatzea, eta Ordizian estrenatuko arratzaleko 8:00, ostira da, eta orduan bertan estrenatuko baita. Oso ongi. Kulinari zinemako beste zerbait ikusi duzu, Ni bakarrik pelikula japoniarra, eta, bueno, ondo zegoen, pixkat, agian luzek egin zen azkenerako, baina, bueno, ondo, eh? Osa, ikusi zenuen zurearen ostean zetorrena, ez da? Bai, eske, ez dut pelikula gehi ikusi, ezertako denbora izan, kanpoan egon ez lanean, da, aztontan etorren izan nera, osa, que... Ongi, Mikel, ikusi duzu besterik? Bai, ikusi ditut, bai. Ez beste urtetan bezala, baina aurten ikusi ditut, bai, eta badaude pelikula onak, batzuk oso onak, beste batzuk foko samarrak, baina batzuk oso onak, oso onak. Eta oso hoien artean sartuko nuke bat trintxera infinita. Gaina euskaldunek indakoa, bai. Garaino eta Goenaga eta Arregi indakoa. Uriartiko lagunek, bai? Eta netzako izan zen, benetan, esan nioen berai esan nioen gaina, doke un pulso narratibo oso onak, bai, oso onak. Igor, jateko munduan zabiltzat bai telebistan, orain egin duzun labur honetan ere bai, gelditu zaizu hola elikaduraren inguruan ertzen bat edo egin entzenukena gustora? Bai, bai, osea, eske orain segitu egin behar dute, bai, bai. Bale, zer duzu orduan eskuartean? Kale, gauza da, azkenen dokumental txiki hau egin dut, analizi antzeko bat egiteko, eta nik ere pixkat ikasteko, baina orain, bueno, diru laguntza bat lortu dut, eta guain egingo nahi dena da, seri antzeko bat, seri kapitulotakoa. Eta izango da ja gehiago profundizatzeko ba produktoreen bizitza eta bueno horrelako gauzetan. Ba interesgarria. Oso, ze ni datik bai, gaina grabatzeko era gaina asko zaizait. Osea, lehen esan dugun bezala bizitza beste ritmo bat dute eta orduan grabatzeko ritmoa ere diferentea da eta ne oso gustokoa da. Así que pozik. Bai, bai. Oso ongi. Bueno, bikote, ba mila esker gurean izateagatik, zuen lanak aurkezteagatik.